Ongi etorriak danak eta batez ere ongi etorri Gontzal Tamasi. Aurkezpenekin hasita, Gontzal Mendibil daukagu, kantagile, poeta, idazlea eta abar. Baina batez ere, pertsona jatorra, apala, sakona, sortzailea eta sentikorra. Irakurtzekoak izango lirateke egindakoa elkarrizketa batzuk. Sentimenduari ematen dion garrantzia. Txikitatik kantuan Gontzal. 5 urtekin berak dio, herriko abesbatzan, zean urin. Abra saria, 1970an. Zenbat urte zen? 6. 17. Lehenengo saria. Cachondeo leku baten esaten zuen gara como la operación triunfo de aquellos tiempos de Euskal Herria. Bai, aurreko urtean irabazi zuen lehenengoan Estitxuk. Abra lehenengo Estitxuk. Bigarrena Nacho de Felipe, gero uste dute Seberdik eta gero ni. Infiltrado. Beno. Eta urren urtean, ja, beradino, holtzetara. Eta handik gutxira, 2 urtetara argitaratu zuen. Seberrirekin lehenengo diskoa, eta oso diskoa arrakastatzua izan zen, Zaurietatik Dario. Gero, beste, amalo, zenbat diskara eman zuen ja. Bueno, no ha traído todos los discos que ha grabado, pero luego, a la salida, a un precio competitivo, tenéis todos los discos de Gontzal que queráis, esperándoos. Es un gran honor, un placer, un lujo teneros aquí. Agradeceros desde luego, de corazón, el que vengáis y el que te atrevas a cantar con nosotros. No sabes dónde te metes. Aviso de cómo atender. Somos los mejores, ¿eh? Seguro, ayer. Nik beti defendatzen dut, hobera txarto kantatzea, ez kantatzea baino. Orduan? Bueno. Y nuestro homenaje sobre todo, y este encuentro quiere ser un homenaje y un dar las gracias por todo eso que aportas y aportáis tantos cantautores al patrimonio, la cultura euskaldun. Omenaldia ondare hori mamitzen duzuenei, horregatik ez zara lehenengoa, aurretik etorri dira beste batzuk. Kasu honetan, Imaren erruagatik. Bera izan da erruduna. Y yo quiero destacar una definición que he leído por ahí tuya. Mira desde el corazón. A mí me emociona. Y tu obra y quienes te conocen lo corroboran. Lagun artean kantatzera etorri zarela, zure bihotza, gure bihotzekin kantuan egongo dira, eta bero. Batez ere, bero. Bueno, zure presentazioa egin da dago, eta gurea? Gurea, bueno, babesten ahalegin du, zuk esan zenuen momentu baten, geurea babesten ahalegin du beharko ginatekeela. Hori irakurri du, hortik zuk esan da. Eta horretan ari gara. Ez bakarri Plentzia kantagune, herri kantari guztiak, momentu honetan Euskal Herrian ari direnak, egiten dugun gure abesti zaharrak eta berriak ikasi. Kantatu, kalean jarri, kutsatu jendea, zaharrak eta gazteak. Eta Plentzia Cantagune quiere ayudar en esta carrera de transmisión de lo que ha sido y es nuestra tradición. Rubricando tu afirmación, ez dut ikusten kultura folklore hutsa denik. Hori, bermatu nahi dugu. Bueno, ya va de rollo. Bestetik, kontuan izan, entzuleak baino partaideak zun partaidea nahiago dozuz, eta hauek partaide baino gehiago izango dira. Izorratzaileak. Isildu beharko gaituzu. Bale, mila esker, aurrera, eta kantatzera. Eskerrik asko, Kepa, eta guztioi. Badakit hor daukazuela zerbat hitzak gero kantatzeko, baina nik nahi dut, hemen nik maite dudan mendi bat dago, Korbeia, ni hor jaioa naiz, hor azpian, eta nahi dut kantu berri batekin hasi.
berria da. Bigarren aldiz kantatzen dut, den dela 15 egun Arrigorriagan kantaldi batean, eta gaur bigarren aldiz. Ez dago garbatuta, baina gaur behi atzean izan da, nahi dut zuei eskaini kantu hau. Zure atxa
berria da. Esan dut Gorbeia niretzako, mendirik sakratuena, mitikoena, magikoena, ni Gorbeia azpian jaioa naiz. Yo nací en las faldas del Gorbea y esta canción que he cantado es la segunda vez que canto. Hace 15 días estuvimos en Arrigorriaga y canté la primera vez y hoy la segunda, no está grabada. Eta niretzat Gorbea da bigarren ama, la segunda madre. Nire herritik, zeanduritik, ikusten da Gorbeia, aurdun, como si estuviera embarazada, Gorbeia, eta gurutzea da silborra, ez? Eta orduan, Gorbeiari nire kantua. Hor daukazue, hainbat kantu uste dut, ez? Beste bat dago Gorbeiako haizea. Orain guztion artean kantatuko dugu Gorbeiako haizea. Oin dala, ez dakit, 9-10 urte, nik liburu bat egin nuen Gorbeiako haizea izenekoa, baina Gorbeiako haizea poema Vitoriano Gandiaga egin zuen aspaldi, eta berea da letra. Hor daukazuen Gorbeiako haizea. Txaboletaraino jatxida Gorbeiako
guztua daula dano kantetan ikustea, Zundo zuen, egun bara bostetan. Bueno, joango apurka, gure herrian badaude poeta izugarri onak. Eta bat, asko daude, nik lagun izan ditut batzuk, Gardiaga Bera, Lete, eta beste bat Sarrionandia, gure Joseba Sarrionandia, ez? Bere letra dau, hor daukazue, badakizu zer den gure herria, niretzat poema hau, niretzat antologikoa da. Antologikoa da, nola definitzen duen gure sarrik zer den gure herria. Merezi du, ez dakit euskaldun asko euskara jakin duzue, baina ez dakit zurontzat merezi du itzultzeak. Itzultzerik ez dago, ez? Itzulpenik ez dago. Decía que en Euskal Herria tenemos afortunadamente buenísimos poetas, buenísimos. Yo he conocido a algunos de ellos, Lete, José Narce, que todavía afortunadamente vive, Vitorino Gandiaga, mi amigo Gandiaga, y otro de los muy buenos poetas es nuestro Joseba Sarrionandia. Este poema, que yo creo que me vais a permitir que os traduzca para los que no sepáis euskera, porque me parece antología, pura antología. Creo que pocos poetas definen lo que es nuestro pueblo tan bien como Joseba Sarrionandia. Eta dio, gero denon artean kantatuko dugu, dio, ¿sabes lo que es nuestro pueblo? Badakizu zer den gure herria? Nuestro pueblo, gure herria, lokatzeko mapa bata, es un mapa de barro, es un cuento que le creímos al enemigo. Nuestro pueblo, harriak zeineko runago jaurti, jokoan ari diren aurrena da. Es de esos niños que lanzan la piedra, a ver quién lanza la piedra más lejos. De niño, yo al menos, y creo que muchos que estábamos aquí, pues hemos jugado a quien lanzaba la piedra y cómo hacían volatines en el agua. Gure herria, ibiliaia orkatiletan korapilatzen zaizkigun kaleak dira. Son las calles que se entremezclan entre los tobillos que vamos andando por las calles. Gure herria, nuestro pueblo, es un error de hipótesis y marketing topográfico. Gure herria, nuestro pueblo, itxaso gabeko balea da, es una ballena sin mar. Abuztuko elurtea, es una nieve de agosto. El vidri gabeko gutuna, una carta sin dirección. Iztegi apurtu eta triste bat ez bai ez dioena. Un diccionario roto y triste que ni dice sí ni dice no. Gure herria, nuestro pueblo está para parir. ¿De parto natural o por cesárea? Se pregunta Sarrionandia. ¿Y qué hace nuestro pueblo en espera de su pueblo? Zer egiten du gure herriak bere herriaren zain? Euskal Herria deitzen den, yo me estoy imaginando allá donde esté Sarri, mirando a lo lejos, en otro planeta, a nuestro pueblo, gure Euskal Herria. Euskal Herria deitzen den lurralde lekutara, a ese sitio que llamamos Euskal Herria, begira gelditzen da goizero, está mirando cada mañana. Planeta lurretik urrunera gelditzen como si fuera un planeta lejano, sin poder hallar, sin poder determinar su propio nombre. Hauxe da Euskal Herria. Baina koroa egingo dugu orain, Nik zer egingo dut, gitarraz joko dut zera, arpekioa eta zuek hori egingo duzue. Barriro. Harriak zeinek urrunago jaurti, jokoan ari dire aurrena da.
beti hipotesi joke pare bada Euskal Herria deitzen den lurralde lekutara begira gelditzen da goizero planeta lurretik urrunera mailitzen bere zen propio ere entegatu ezkini itxason gabeko balea da abuztuko elurtea elbiderik gabeko gutuna histeria portu eta triste bat ezaiez ez dioena erditze naturala zesartarra zer egiten du gure herriako geure herriaren zain Euskal Herria deitzen den lurralde lekutara begira gelditzen da goizero planeta lurretik urrunera mailitzen bere izen propio ere entelegatu ezkini beste bat, hor daukazuen beste bat, denok kantatzeko. Elanitzazu egunak, bai? Kantu guztiak daukate bere, bueno, bere esangura, eta kantu hau, bueno, gizarte hontan denot euskagu bere gora berak, krisi honek ekarritako triskantzak, bakoitzak bere buruan gertatutakoak, eta alaxe sortutako zera da, poema da. Edan itzazu egunak, absorbe los días, carpe diem, hori da bizkat.
edan itzazu egunak, zare horri eutxiozu egia libratuko zaitu. Ekiozu gogo bizi zeingo duzu mamegitez, mariak izango dituzu. Uzten duri baba ere zauden asai, okera etorriko zaizu. Edan itzazu egunak orain utxi bazaude, geroa zeure esku duzu, zeure esku duzu. Ez ezazu edurrik izan, sine ezazu zeugan. Ez ezazu edurrik izan, sine ezazu zeugan. Zue! Ez ezazu edurrik izan, sine ezazu zeugan. Ez ezazu edurrik izan, sine ezazu zeugan. Lehenengo estrofa. Edan itzazu egunak, orditu zaitez bizitzaz, jabe zaitez zeuzarena. Ikusten ez baduzu ere onura etorriko zaizu, izan zazu esperantza. Bizitzaren joanean denak entzen bazaituzte, jabe zaitez zeuzarena. Gaztuna gutxa bada, zetrekin daikezu, itxiko zaizu garaipena, garaipena. Ez ezazu beldurrik izan, sine ezazu zeugan. Ez ezazu beldurrik izan, sine ezazu zeugan. Ez ezazu beldurrik izan, sine ezazu zeugan. Ez ezazu beldurrik izan, sine ezazu Enbidia hutsa, Orfeon Donostiarragaz kantatzen zenuenean, horrela esan ateratzen. Pentsatu. Beste bat, hor daukazuen beste bat. Ima dago hor, eta imari gustatzen zaion kantu bat, oso kantu romantikoa. Eske imaia romantikoa da, eta horregatik. Ez dakizun baina. Baldazu horrez, bai, badago. Ez dakizun baina, no sé si lo sabes, amortxu. Orain dela urte eta erdi, Gipuzkoako Idiazabalen kantaldi batean, lehenengo estreinaldia han egin nuen kantu hau, ez? Bai, urte eta erdi pasa. Eta hango gizon batek esan zidan, ze bonita kantu bai. Zaidak, ze ahaztu egin zaidak, eta zaidak, ze gaur emazteari aspaldiz diot esan maite diodala, eta gaur etxera alduz batera esango diot maite zaitu. Eta kantaldia amaitu zen, nire telefonoa zukan, eta handik ordu betera ni etxera dutzaia, deitu zidan, ahaztu egin zaite, barriro zaidak ze. Emazteari esan behar diot, eta nik esan dio, baina zoratu eta zaude. 30 urte maite zaitu desan gabe, eta orain emazteari gaueko ordu batetan. Esango dizu, zu moskortuta zaude, horrela ez? Bueno, emazteak ez badin kaso egiten, alabak badago ondoan, eta alabari esango diot. Eta alabak kaso egiten txakurrari. Ez dakit nork egin zion kaso. Esta canción, yo se lo dedicaba a Ima porque y a muchos de los románticos, románticas que estéis por aquí, es una canción de amor. Ez dakizun baina.
Y curioso, me pasó una cosa muy curiosa en un concierto. La primera vez que estrené esta canción fue en Idiazábal hace año y medio, antes de grabar el disco. Y un señor se me acerca y me dice, joder, se me ha olvidado, pero cántame otra vez al oído, porque esta noche llevo más de 30 años que no le digo Maite Zaitut a mi mujer, y esta noche voy a casa y le voy a cantar la canción. Y bueno, pues se fue para casa y se le olvidó. Y eso de la 1 de la madrugada me llama por teléfono que estoy a punto de entrar. Se me ha olvidado, recítame otra vez, cántame la canción. Y yo le dije, tata, es de aquí su maña. Y dije, no le digas a tu mujer después de 30 años que te tomará por loco o por borracho. A la 1 de la madrugada es igual. Si la mujer no me hace ni puto caso, que seguro que no me hará, como vive la hija vive al lado, pues le diré a la hija. Y si la hija no me hace, le diré al perro. Seguro que alguno de los tres, no sé quién le hizo caso, baina, bueno, hor geratu zen, ez dakit zu baina. Bueno, zuentzat kantua. Baina, dano kantatzeko, Ez dakizun baina, zuretik bakari lotu natzaio bizitzaren joanean. Zure hodeietan ari naiz, arresi guztia apurtu nahian. Ez dakizun baina, nire erlojuaren titaka zure titaken beharra du. Lurridorrean erne den la rosa, loraldi berrian eskaintzen didazu. Zure xarman jartzen dutu neoro neure sentipena. Zure irudiaz jazten dut goizero neure adimena. Ez dakizun baina, denbora neurtzen du nahinean, urteak badoaz adatoz, bizipoza datozkigu aldiro, geroaren zirrara geure esku dago. Ez dakizun baina, nire bihotzaren taupada zure arnasaren beharra du. Ernaztu daikeda naizea maitasun betean bizi naukazu. Zure xarman jartzen dutu neoro neure sentipena. Zure irudian jazten dut goizero neure adimena. Ez dakizun baina, zure titakari loturik nago bizitzaren joanean. Zure hodeietan ari naiz arresi guztiak apurtu nahian. Ez dakizun baina, bihotzekoa dira gaiz guztiak. Bihotzetik datoz, bihotzera doaz, bihotzean dago dana. Ez dakizun baina, maite zaitu laztana. Bihotzetik bihotzera. Moztu egiten zaitu, ze orain badaukagu bihotzez egiteko zerbait. Ata ezazue, beti erabiltzen dugun gure agurra, gure ongi etorria talde honetara. Ontsa, omenaldien txutetxoagoak izango duzuz, gurea berriz bihotzekoa da.
edo izangura da. Queremos colocar a ti y a Masi los pañuelos honoríficos como miembros, los pañuelos de miembros honoríficos de Plentzia Cantagune. Porque, me da chivo, siempre detrás de un hombre importante hay una gran mujer, oso un día, que además brilla con luz propia. Eta ez zure kaso ondakar. Ohorezko kideak sarie, gaurtik aurrera, Plentzia Kantagunean. Ez dugu zure gaitasun musikala, baina gogoa soberan. Beraz, gura duzuenean, etorri guzgaz kantatzera, edo deitu zure harmonia osatzera. Ni esker, zoldo. Hola, etorri daiteke benetan, Hola, etorri daiteke berriro ere, Bai, eskerrik. Abizatzeko, banatuta dagoen hori fitxa moduan, orain 2 urte egina, eskerrak gure Jesusek egiten duen lana, gure Jokinek biltzen duen informazioa, eta hemen dagoen inmatater, eta jende lanean serio, tinko, honetan, baina esateko, fitxa orain 2 urte egindakoa eta utxunea ditu, gaurkotu egin beharko dugu, baina hori beti izan da guk erabiltzen duguna, zer kantatzen dugun nork egina eta nor hori ezagutzea. Besterik ez bada paperez, baina kasu honetan zuzenean. Askoz. Mila esker. Bueno, berriro Gorbeiara noa. Ez dakit daukazuen kantu hau, baina kantu honek niretzat bihotzeko gauzakin ari gara hemen, eta bihotzean daramadan lagun bat, familiar bat, sendi bat da. Eta ez dakit daukazuen malkoak euri balira, ez? Bueno, dena den daukazuen, baina koroa egin gerezak edanok. Oindala 5 urte, neure txiki polita diskoa gertatzen nengoenean, hil zen guztio behar bada ezagutuko duzue nire lehengusua zen, Sari Nintxaurraga. Lehengusua zen. Eta mendira ibaten zen beti Gorbeira zapatu ero, larun bat ero. Eta, balkarrekin askotan agoten gehien, gauzak komentatzen, gure herria zelandoan, eta gure kultura, eta bar. Eta batean, hilabetean, minbizi zori gaitzeko minbizi batek beste mundu eraman zuen. Nik diskoa prestatzen nengoen eta bere omenez egin nuen kantu.
Hace 5 años ahora estaba preparando el disco de canciones de Ratia, Neure Txiki Polita, Gorbeiako Haizea está también ahí, y cuando estaba preparando el disco, pues, bueno, una noticia triste, pues se murió primo, familiar mío, Sabin Intxaurraga, que muchos de vosotros seguro que lo conocéis, político. Él era un amante de Gorbea, iba todos los sábados o domingos a Gorbea, y pues con un cáncer repentino, 1 mes y medio, pues nos dejó. Y yo estaba preparando estas canciones de Gorbea y entonces pensé que tenía que dedicarle a él, que amaba tanto nuestro amado, nuestro querido Gorbea, esta canción, que creo que no lo tenéis ahí, pero que vais a cantar conmigo, porque el estribillo es bastante, sobre todo me haréis coro en los estribillos. Malkoak euri balira, si las lágrimas fueran lluvia. Sabini eskainia eta, bueno, joan diren zuetariko lagun, familia askoi eskainia. Alaska barriak ez ontan lurrean
argituko bauzko ez gainberako eguna, borrean kanpainotxak jodabe zotin kanta hauldugu harima, nekadurari orain dario hilgora, begiak igo ditut goiztiria eskadian, bizi gurata ezin bizi naizen lurrean, maite zetun gorbeia isilean mintzo da, pago belarretan zeu zaitut gogotan, maite zetun gorbeia isilean mintzo da, pago belarretan zeu zaitut gogotan. Bueno, behar bada nire kanturik ezagunetariko bat. Inoiz kantatu duzu, seguru. Ez da hori, beste bat da, beste bat. Kantu hau Baztanen sortu nuen. Cesar Pavés, italiar poeta hondia, eta Joseba Serrandiak euskerari itzulia, eta Baztan hain leku ederrean, han sortutako kantua da. Etxetik iez egiteko kalea zeharkatzea, mutiko batek bakarrik egin lezake, baina kaleak egun elibiltzen dituen gizon hori. Jadanik ez da mutiko bat, ez doa etxetik iez, badira udan eguzkia saratzen ari den azar, utxi geratzen direneko arratsalde batzuk, eta landare alferrekoen etorbidetik, edu berri den gizon hori gelditu egin da, mereziote bakarrik egotea geroan ere, bakarrik egoteko mereziote bakarrik
egotea geroan ere bakarrik egoteko. Kalerik kale bakarrik plazak eta kaleak utzi, gelditzeko esan behar zaio andereren bati, eta norberarekin bizi dadila eskatu behar zaio, zeure buruarekin bestela mintzatuko zara. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Zure besoe eta maitia eguzkiaren irriñoa, mila bider handiago izan eta zazpiegunetako astean loreak ugalduko dira nire txeko behiatinean. Arrosaz eta krabelinaz apainduko dut baratza, horregatik batzutan gaueko mozkortia berriketan hasioi da proiektuak adierazten. Kalerik kale ibilkia zen etxea jadanik, andere horrenean legoke mereziko luke. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Zugabe esperantzarik ez legoke, zugabe ateak itxiko lirateke, zugabe ilunetan nengoke, zugabe ezin iraun daike, zugabe ametsik ezin dut bete, zugabe ezin bizi naiteke. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Zugabe esperantzarik ez legoke, zugabe ateak itxiko lirateke, zugabe ilunetan nengoke, zugabe ezin iraun daike, zugabe ametsik ezin dut bete, zugabe ezin bizi naiteke. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik egoteko. Mereziote bakarrik egotea geroan ere bakarrik maite duzula daukazu ez?
Bueno, behar badagoen bai, nire aspaldi, aspaldi, berrogei urte, ez, 21 urte beteko da, abenduan kantu hau atara genuenetik. Bitor Kapanaga nire laguna ondia, Otxandioko pentsalari, filosofoa, euskaltzalea, eta biok, amaren zuaren ondoan, eko zuaren ondoan geuden, eta han sortu genuen bion artean kantu hau, hain herrikoi bihurtu den kantua. Guk orduan ez genekien, hain herrikoi bihurtu duzenik. Handik 8 hilabete geroago, Echeverri eta biok, Madrili da joan gehien grabatzen, Franco hiltzorian zegoen eta gu, ez ba, putz egiten aber noiz jauziko, eta kantu hau, Madrilen grabatu genuen, kantu hau, eta asko, ez? 41 años van a cumplir que se creó, que creamos entre Víctor Kapanaga, mi amigo Víctor Kapanaga, que murió hace 4 años, euskaltzalde, idazle, pensalari, gran filósofo, él con la pluma y yo con la guitarra en torno al amar en Súa, al fuego de la madre, ahí en un caserío de Ochandio, Nolaeta, y ahí surgió esta canción que luego se ha vuelto muy popular, que entonces no creíamos que, bueno, las canciones van y vienen y algunas ya pertenecen al acervo popular, ya no tienen ni autor, aunque yo lo creé, pero bueno, ya es de todos, afortunadamente, eso siempre es bueno. Digo que creamos en diciembre del 74 esta canción y en noviembre del 75 fuimos a grabar a Madrid, entonces apenas había estudios en Euskadi, Echeverri y yo. Franco estaba agonizando y nosotros con esta canción empujando donde estábamos a ver si caía. Bueno, Araban Pagares se convirtió en una canción mítica, Capitalismo, Alaster, Herria Mitatzeko. Entonces teníamos cantaldis, yo qué sé, pues 2 al día y hasta 3 al día a veces. Yo me recuerdo en 75-76 tener pues 250 cantaldis y yo siempre digo que en aquel entonces, en el 76, era más fácil cantar en euskera por España que ahora, mucho más fácil. Yo en el 76 junto a Echeverri he cantado en euskera en Sevilla, Barcelona, Burgos, Zaragoza, Salamanca, Madrid. Ahora prácticamente es inviable, imposible. No me extraña que algunos se quieran marchar, muchos se quieran marchar de esa España que, bueno, que es tan centralista, tan unionista, ¿no? Es triste reconocer eso, que en el 76 había como solidaridad y podíamos cantar y ahora prácticamente es inviable. Yo tengo una anécdota, hace 12 años cuando hice el disco de Memorian, en una radio de Madrid, a un locutor le di la canción de Memorian grabada con el Feón de los Tierra y la orquesta de Bratislava. Y le dije, oye, pues mira, esto acabo de sacar y tal. Se me negó ponerlo solamente porque estaba en euskera. Eso es una realidad, triste realidad, pero bueno, pasan esas cosas. Vamos a la canción. Eta Pagare. Víctor Kapanaga gizona handia zen. Ez dakit inork hemen ezagutuko zuen Víctor. Yo tuve la fortuna de conocerle a Víctor, que algún día se le hará un gran homenaje porque es uno de los grandes sabios. Yo digo que el Sócrates euskaldún. Yo tuve la fortuna de conocerle y decía, creo que Steve Jobs, que murió hace millonario y famoso y tal, esas cosas, que dejaría toda su fama y todo lo que ha creado por estar una tarde con Sócrates. Pues yo estuve con nuestro Sócrates euskaldún y merece la pena haber reconocido. Él definía la vida en 6 palabras. Yo creo que esto pocos filósofos definen así. Iz, in eta hil. Iz, ser, nacer, ser, hacer y morir. Ese es nuestro destino, ser, nacer, hacer y morir. Izinil. Y si juntamos las 3 palabras, en el euskera ratiano, en mi tierra, significa inmortal. El panteísmo, como la naturaleza que nunca muere. Bueno, va. Izinil. Bueno, seguro hau kantatu duzuela, behin baino gehiagotan.
baita ere Lapurdita Nafarra. Herri bat dugu osatzen eta gure zabarderiz ez daigun nun ziontatzen. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskadi azartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskadi azartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskara azartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskadi azartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskara azartzeko oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskadi azartzeko oraintxe dugu Bitor Kapanagaren zera, egindakoen zerrenda horretan sartu behar da, eta aitortu behar dut, horrelako lehen materialak egiten ari ginean lagundu zigun Pillo, gurekin lan egiten zuen. Eta baserritarra, euskal zale, baina jakintzu, berak pribatuan kontauta, Koldo Mitxarenari ere, okerra zuzen egin zion. Orain dela behar bada bizi bagara orain dela hemendik lasterrera, hemendik urtebetera edo, ni idazten ari naiz Bitor Kapanagari buruzko ensaio novela bat. Badauzka ja 150 horri idatzia, baina bueno, hor nago lagun handia nuen, ez? Eta goratzen dut, behin Bitorrekin nengoen, ni gaztea nintzen orduan, ez dakit, 20 urte. Eta hau izango zen, 75 uste dut, Arriaga ondoan dagoen Amaia kafetegia. Han, elkartu ginen Gabriel Aresti, poeta ondia, Bitor eta Iruro, paskaltzen. Gabriel Aresti handik lasterrera hiltzen, bueno, gazterik hiltzen dakizue. Eta ni orduan mutikoa edo mutila eta bi maisu handiaekin entzuten. Eta Gabriel Arestik Bitorri eskaini zion poema bat. Bitor, zer deritxozu poema hau? Bitor poeta zen, baina gehiago filosofoa pentsalari eta. Gabriel, poeta hau gatsa, zaila da, zaila. Eta Gabriele Bitorri, Bitor, gauza on guztiak zailak dira. Eta Bitor oso baserritar azkarra esaten zuen. Gauza on guztiak zailak dira? Arrautza guztiak borobila dira, bada borobila den goro ez da arrautza, Hori da, pentsalari sakona Bitor. Holakoak asko esaten zituen Bitor, ez? Zen pentsalaria, gure Sokrates, ez? Bueno, Bitor aipatu dugu, eta beste kantu bat, bere kantu bat, herria maitatzeko badagoen, Bueno, herria maitatzeko
Hau ere, garai hartako kantua. Hau bigarren diskoan grabatu genuen, Bartzelonan, orduan, herria maitatzeko.
Badaukazue handia izan, handia izaren aize. Bueno, kantu hau Álvaro Yunque, argentinar poeta baten kantua da, Joseba Zerrendiak itzulia, eta oso esanguratsua da. Ilargira goaz kometak ekartzera, eta Iberdrola, garesti hartzen dugunean argia, ilargi betea amari eskaintzera. Hori da, Álvaro Yunkeren poeta. Eskainera bat eginen du, zeruraino bezaingorakoa ama, izarra biltzera joateko, boltsilloak izarrez eta kometaz beterik etxiko naiz, eskolako lagunen artean, banatzera. Eskailera bat eginen du, zeruraino bezaingorakoa ama, izarra biltzera joateko, bolzilloak izarrez eta kometaz beterik etxiko naiz, eskolako lagunen artean, banatzera, baina zuri amatxo, ilargi betea ekarriko dizut, argindarri gastatu gabe, etxea argi dezazun. Baina zuri amatxo, ilargi betea ekarriko dizut, argindarri gastatu gabe, etxea argi dezazun.
bazinoztasun ere, ez ninduzu maite, migrai duen beste, maite ninduzula, bazinoztasun ere, ez ninduzu maite, migrai duen beste zuek. Ume-xumeak soilik zenituen maite, edertasunaren neurrean gaizkean zeunden, baitasunaren arreta hori zenatu ziren. Dakidana da, harriak hotzez hilko direla. Dakidana da, ingurua esirik izango dela. Barriro arratiara goaz, neure txiki polita. Neure txiki polita, zelan zara bizi, zortzi egunetan maitia, zortzi egun honetan maitia, ez zaitut ikusi, parakizabizena, neugandik igasi, edautzu dalartzea maitia, edautzu dalartzea maitia, sentimentu gitxi. Ez dago la rosari,
emoteko palazio ederra atxaren gainean palazio ederra atxaren gainean ez deuri sartzen maitia ez deuri sartzen maitia alderri nanian ela seri sartzen maitia ela seri sartzen maitia ez da bide abre la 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 neure txiki polita zelan zara bizi neure txiki polita zelan zara bizi zortzi egonon eta maitia zortzi egonon eta maitia ez zaitut ikusi badakizak izena neugandik igasi badakizak izena neugandik igasi eta zudarazia maitia eta zudarazia maitia sentimendu itxi Amaituko dugu kantu honekin herri bat gara, herri bat gara, kateak austera doa. Herri bat gara, bai herri bat gara, kateak austera doa. Zure naia, nire naia, joanean bat egin dira,
nauzu tantaz tanta urak egin du bidea abian da herri honen aldarria izan aiaren egarri itxasorantz doa bolea herri bat gara bai herri bat gara kateak austera doana herri bat gara bai herri bat gara kateak austera doana urakarraka dudu lurra ta ondu ditu gure pena bota daio gozuai egurra garretan da sentipena zimolaren danbada urak ireki ditu arrezia kimu berria sortu dira Euskal Herriaren loraldian urtan bat urtan tabi garai berri badageri zirimolaren danbada kimu berriak ganbara herri bat gara
Sí. Niño hoy, niñas justos, pero no